Artziniegako kontzertu zikloaren baitan izango den Atluzem kontzertuak 16. eta 17. menden arteko transizio musikalera bidaia proposatuko du. Hugo Bolívar kontratenorra, Belisana Ruiz, Bihuela eta Tiorba jotzailea, eta Marc de la Linde, biola da gamba interpretatzailea izango dira oholtza gainean, errepertorio sakro eta profanoa, soinu ikuspegi zaindu eta intimotik eskaintzen. Philippe Lafayren tutu ikuskizunak dantzaren estilo ugari berrirakurtzen ditu, umorea eta birtuosismoa oinarri hartuta. Biarritzen aurkeztuko den pieza honek, dantzaren historiari keinu parodiko eta poetikoak egiten dizkio, maskulinitatearen inguruko estereotipoak ere zalantzan jarriz, tonu arin eta bizi batean. Denok, ala inorez. Kendu paretik, Manex! Haiek bezain arrazista zen. Fermin Muguruzak zuzendutako Blackish beltza animazio filmak 60ko hamarkadako testuinguru politiko-soziala hartzen du abiapuntu. New Yorken gertatutako pasarte batetik abiatuta, arrazakeria eta desberdinkeria historikoak jorratzen ditu tonu narratibo heldu batean. BBK Aretoan, Euskal Zinema eta Literatura zikloan proiektatuko da. Olatz Gorrotxategik antzoki zaharrean aurkeztuko duen bakarkako hitzaldi performatiboak familia eta memoria kolektiboa lotzen ditu, bere osabaren bizitzatik abiatutako testigantza eta agirien bidez. Performantza eta material dokumentala uztartzen ditu, oroimenaren hutsuneak irudimenetik eraikitako espazio batean jarriz. Azkena Rock Festival Tour ekimenak rock'n'rollaren espiritua kanpezura eramango du bere 5. edizioan. Egitarauak Eskoziako Bratakus taldea, Euskal Herriko La Secta taldea, edo Frantziako Alexis Evans bezalako proposamenak bilduko ditu, rock, soul eta garaje doinuekin jaialdi giroa herriko kaleetara hurbilduz. Kulturplanik onenak EITB-ren eskutik.